Lurreko erliebearen forma nagusiak. Hauek dira erliebearen forma ezberdinei ematen dizkiegun izenetako batzuk. Kontinenteen barruan. Mendia. Lurraren berezko goragune handia. Mendilerroa. Mendi txikiagoak eta elkarrengandik hurbilago daudenak. Mendikatea. Mendi multzo handia. Mendilerro bat baino luzeagoa eta handiagoa. Arana. Mendien arteko lur txikia eta luzea. Normalean ibai bat zeharkatzen duena. Lautada. Lur eremu laua edo oso aldapa gutxikoa. Ordokia. Lur laua eta itsas mailatik gorakoa. Sakonunea edo depresioa. Lurrazaleko eremu ondoratua. Kostaldean. Lurra itsasoarekin kontaktuan dagoen lekuan. Hondartza. Hondarrezko edo harrizko itsasoaren ertza. Itsaslabarra. Itsasora vertikalki erortzen den kosta garaia eta harritsua. Golkoa. Itsasoa lurrean sartzea, handia eta biribildua. Badia. Itsasoa lurrean sartzea, golkoa baino txikiagoa. Penintxula. Urez inguratutako lur eremua alde guztietan. Kontinentearekin lotzen duen batean izan ezik. Istmoa. Uhartea. Urez inguratutako lur zatia. Artxipelagoa. Elkarrengandik hurbil dauden uharteen multzoa. Lurmuturra. Itsasoan sartzen den lur zati txikia. Lurreko erliebearen forma nagusiak.